mai gainean genuen nolako papera auki behar genuen foru aldundiak bete behar dituen edo atera behar dituen dekretuak edo politikak zehazteko. Kontutan hartuta orain dela 2 urte egin genuena dekretu gure ustez interesgarria izan zena, zen malgutasun handiarekin pentsatu zen agentziei begira. Gure papera ezin da izan operatiboki eztabaidatu ea nola banatuko den dirua eskualdeen artean edo eta nolako ehunekoak joan behar dian personalera babestea edo diruz laguntzera. Horrek badu azkeneko puntu bezala edukiko du dudarik gabe bere inportantzia, baina aurretik garbi eduki behar dugu eredu gobernantza hori nolakoa dan eta eztabaidatu behar ditugu beste gauza askotaz. Nire ustez beharrezkoa litzateke orain gobernantza eredu berri hori beste erakundeekiko eta espreski foru aldundarekiko lantzeko ezagutzea nolako estrategia planteatzen duen foru aldundiak berak. Zertan egin nahi du lan eta estrategia horren atzean garbi edukitzea beak nolako papera hartu behar duen edo uste duen hartu behar duela. Horrek esan nahi du, ondo jakitea foru aldundiak nolako gauzak bultzatu nahi ditun eta nolako eremuan, hau da, udal mailan, eskualde mailan, eskualdeen arteko sortu behar dien estrategia eta proiektuetan edota lurralde osoari dagozkionak. Horretan, ondo zehaztu, haren ustez, hasiera batean, elkarrizketa hori ahalik eta aberatzen edukitzeko nolako papera eduki nahi duen berak eta nolako papera uste duen bete behar dituztela agentziek. Horretarako nik uste inportantea dela diputazioak zehaztea zertan nahi duen agentziekin lan egin eta zertan uste duen lagundu behar dituela agentziak guk gure lurrari o gure udal mailari dagokiguna malgutasun handiagoarekin lan dezagun eta elkarrekin aztertuta estrategia bat aurrean edukita zuzentzeko neurriak jar ditzagun. Marko horretan eta informazio horrekin ikusten inportantea, errazago litzatekeela gobernantza eredu hori lantzea ez hitz egiteko gauza orokorregitaz eta operatiboki ahalik eta emaitze emankorreneak lortzeko.